gobernu talde honentzat haurretan nerabeen aisialdia oso garrantzitsua da. Horregatik ari gara Durangoko hainbat tokitan jolasgune berriak garatzen. Kasu honetan, Ibaizabalen gagoz eta hemen gaur irekiko du jolasgune hau. Eta azkenean gure helburua da Durangoko umeak jolas egiteko eta jolastu egiteko eta aske ibiltzeko gune egokiak edukitzea, holako modukoak. Eta espero dugu benetan danak disfrutatzea. Ibaizabaleko gune berri honetan 3 jolas mota jarri ditugu. Ikus dezakezuenez, lehenengo handiena izango litzateke soka joko bat 4 eta 12 urtek arteko haur eta gazteentzako jarrita. Gero, bigarren hau aurrean daukagun hau, ikusten zuenez, txentzau bat inklusiboa jarri delarik, hau 2 eta 14 urteko gazteentzako eta umentzako izango litzateke, eta hango bueltak ematen dituen jolas berde hori izango litzake ere 4 eta 12 urteko umentzako.